Hilda bezala lotanengoen, eta naute iratzarri. Euskaldun jende jatorrarentzat, izan adin alaigarri. Lehen hitz utxetan zegon bersoa, orain eginda marrazki. Egia baizik ez dut ezango, 3 gehi 4 ez da 7. Artzai Pizkorren zorlekua da, Euskal Herriko amezketa. Pizkorrenetan neu Pizkorrena, ate guztien krisketa. Haundiki eta petralen aurka, hartzen dut beti kasketa. Makilarikan onena ditut, bersoa eta hizketa. Buru ederra ez nekatzeko, pauso txikiko izango. Ala ere inon festarik bada, enaiz azkena izango. Aurre hartu nahi badidazu, nekatuko zara frango. Bidigarrorik berritxuena, amezketako Fernando. Fraile gazte haiek. Badakizuen beti gustatu izan zaidela fraileekin hitz egitea. Oso jakintzuak dira fraileak, beti liburu artean baita biltza. Eta burua ere belarri artean dute beti. Eta belarriak erne. Behin azaldu ziren, hemengo komentuan 2 fraile gazte. Hemengo fraile zaharra baino jakinduri handiagoa zutela uste zutenak. Kaixo, Fernando? Zer, lanean? Inporta zaizu galdera bat egitea, Fernando? Oso galdera zaila da. Zaila? Galdera guztiak errazak dira. Bai. Bai, zailak erantzunak dira. Begira, Fernando. Badakizu guk egun guztia ikasten eta otoitzean pasatzen dugula. Eta hala ere, ez dago inor gure komentu horretan, hemendik ilargira zenbateko bidea dagoen jakingo duenik. Jainkoak barkatuko aldigu. Hemendik ilargira? Ez, nik ez dakit hori. Hainbeste gauza dago jainkoak beste ez dakiena. Hau alda, Fernando, amezketarra. Galdera bati ezin erantzun? Zahartu egin zara, Fernando. Bai. Orduan, ez aldakizu zenbateko bidea dagoen hemendik ilargira. Ez. Ez dizuz sinisten. Zuk ez jakin hori. Egidazue galdera alderantziz? Nola? Handik, ona. Handik ona? Ez dut ulertzen. Ilargitik lurreraino? Bai, horixe. Egidazue galdera alderantziz? Baina, haizu, Fernando. Ez aldaba gauza bera? Ez. Bai, Fernando, bai. Hemendik ilargira edo ilargitik ona, bide bera da. Ez. Alderantziz egingo dizut galdera orduan. Ea, zenbateko bidea dago ilargitik ona? Ordula ordena. Ordula ordena? Ez da posible. Fraile jaunok, 12 laurden gutxitan fraile pare bat botako balute ilargitik ona. Jakina da, 12etarako apaizaren etxean azalduko liratekela bazkaritarako. Beste galdera bat egingo dizut. Zenbat bide dugu hemendik amezketaraino? Hemendik amezketara bide asko, txindokiraino joan da bueltakoa, abazizketan barrena, Tolosara itzuli eta orendaindik behera, erreka bastarretik ere zaila zitezkete? Ez gizona, ez. Hemendik amezketaraino zenbateko bidea dugun galdetu nahi nizun, zenbateko bidea. Bideak doaini dira hemen, oraingoz bai behintzat.
Ez didazu ondo ulertu, Fernando. Zenbat denborako bidea dugun galdetu dizut erantzun. Galdetzea erraza da, erantzuteak ematen ditu lanak. Baina zuk ondotxo jakingo duzu hemendik amezketarainoko bidea zenbat denboran egin daitekeen. Bai, Fernando, zuk askotan egin duzu bide hori. Bai, baina ezin dut erantzun. Oraingoz ez behintzat. Hala bada, aio eta hurrengon arte. Adio, Fernando. Aio, bai, gazteok. Martxa ikusi eta bai, orain erantzun dezaket. Aizue, gonaldunak! Ordu beteko bidea dago! Ordu betekoa! Ordu bete? Hainbeste? Edo ordu tardi! Baina 10 minutukoa zela esan ziguten da. Gertatzen da, bai, erbiek eta trikuak bide bera hartzea. Zesan nahi du kaiku horrek. Pasadizo xelebre hori oso ezaguna eginda gero, baina ez nituen horrela ezagutu fraileak. Hori geroagoko gauza izan zen. Fraile horiek askoz ere inuzenteago ziren ona etorri berrian. Gogoan dut ezagutu nituen eguna. Ez zait inoiz nire akordutik joango. Oso elkarrezketa polita egin genuen bi fraile gazteak hemen azaldu ziren lehen aldian. Kaixo, gizon? Zer moduz, gazte? Barkai duzu, jauna, gu frailea gaituzu. Oso gaztea gordea? Labetik irten berriak egia esan. Eta nola deitzen zara, gizona? Ni ez naiz deitzen, niri deitu egiten didate. Mesedez, barkatu, baina jakin liteke nola deitzen dizuten? Urruti balimanago, oiuka? Bai, baina etxe barruan, esaterako, etxe barruan nola esaten dizute zuri? Ba, doministiko egiten baldin badut, Jesus. Ikusia dago zu oso pizkorra zarela, gizon. Zuk latina ere jakingo duzu? Bai, badakit. Benetan? Nire nominis Patris Filis eta Spiritus Sanctis, amen. Latinez ari altzara? Hala, ari naiz. Baina ez dizugu ongi entzuten. Astoa hurbildu danean, bajo egiten dut hitz. Baina, hemen ez dago astorik eta. Ai gizon txobede inkatua. Ederki jodi guzu adarra. Baina esaiguzu mesedez, nora doan bide hau. Bide hau estoa inora gazte, bidea geldiri dago. Aizu, zu, amezketar kaikua. Zuk ze uste duzu. Munduko pizkorrena zarela? Ba oso okertzaude, zu baino ergelagorik ez dago amezketan, horra. Okertzaude, amezketan baziren lehen ni baino ergelagoak. Lehen? Orain ez? Ez, orain ez. Zergatik ez? Denak fraile joan zirelako. Ergel horrek adarra jodigo. Bai, ederki gainera. Baina niri ez dit bat ere grazierik egiten. Jainkoak proba gogorrak jartzen dizkigu. Aia, kukua. Bai, lehen Fernando jodigu eta orain kukuak. Niri jodit. Barka zaidazu, hermano Kosme, baina kukuak niri jodit. Baita zera ere, nik entzun dut aurrena. Nik zu baino lehenago entzun dut. Ez duzu ezer esan da. Ez dut ezer esan, baina entzun dut. Ez, nik entzun dut kuku aurrena, niri jodit. Barkatu, hermano Kosme, baina enago zurekin adoz, niri jodit kukuak. Ez eta ez. Eta orduan kukuak jozidan. Ez, niri jozidan. Jakin aliteke zergatik? Ba, entzun orduko neuk esanuelako, ara, kukua. Nik enuen orduan ezer esan, baina hone baino lehenago entzunan nengoen, bi aldiz gainera. Hau oso erabaki zaila da. Ez dago lekukorik. Eta kukuari ezin galdetuko diogu nori jozion aurrena. Oso zaila dago. Zera epaile jauna, ni ere bi aldiz entzunan nengoen aurretik, baina isili gelditu nintzen. Datu garrantzitsua da hori.
Baina ez alduk esan entzun orduko esan nuela hara kukua? Entzun arte ez zuela hitzik egin esan nahirik horrek. Arrazoi sakona da hori. Eta guk nola raio jakin behar dugu ikentzunuela kuku aurrena, ezer esan espauen, Galdera zorrotza benetan. Tira. Ezin dut erabaki. Hau nire zientziaren gainetik dago. Baina, Enaiz ni, hau erabaki dezakeen persona. nor da ba? Olako korapilo zaila aska dezakeen persona bakarra, Fernando Amezketarra da. Fernando Amezketarra? Ez da bai izango adarra jotzea gustatzen zaion bat. Uraxe behera, Eta orduan kukua jozidan. Ez, niri jozidan. Eta noladakikik, fraile gazte, kukuak hiri joziala? Ba, entzun orduko nik esan nuelako, ara, kukua. Nik enuen ezer esan, baina ni lehenago entzuna nengoen, bi aldiz gainera. Orduan arazoa da, nori jozioen kukuak, ezta? Zera, Fernando, ni ere bi aldiz entzuna nengoen aurretik, baina isilik gelditu nintzen. Erantzunak zailak dira, baina oraingo honetan uste dut erantzuna erreza dela. Baina oraintxe bertan ez alduk esan arraio horrek, entzun orduko esan nuela hara kukua? Ez dago gaizki esana? Eta nola raio jakin behar dugu ikentzunuela aurrena, ezer esan espauen. Galdetzea erraza da, erantzun egin behar. Tira, erantzun erraza duzuen galderak, baina horretarako erreal bana eman behar dirazue. Erreal bana? Eskian bildu dugun hain zuzen. Bota erreal bana eta segitua jaingo duzuen hori jozion kukuak. Ta, nori jozion kukuak? Esan, Fernando, nori jozion. Bioi, Niri jozidan. Niri lehenago. bioi josi zuen kukuak, baina oker. Alakoxeak dira auziak askotan. Irabazteko asmotan hasi eta azkenean denak alduan amaitzeko. Eta oraingoan ere hala gertatu da. Kukua nik entzun nuen lehenengo. Badakizue, urteko lehen kukua entzutean, poltsikoan dirua baldin badaukazue, urte osoan izango duzuela dirua. Baina diruak ere baditu bere nekeak, diruaren hotsak erakarri egiten baitu jendea. pozik egongo haitz ezta? Ara, hau ez dugu kukua, hau mika edo zapelaitza da gutxienez. Belea, horixe, belea. Ongi erabaki omen duk fraileen auzia? Bai jauna, biei jozien kukuak, baina oker. Neuk bidali nitian irigana, gizon burutsu eintzelakoan, eta ez nauk erratu. Erratu, perratu, bertsoare egin liteke. Zer? Nola? Ezerrez. Aizak, Fernando. Herri albanako horratu omenien konsulta? Dena jakiten da herri honetan. Bai noski, eta ikere jakin beharruke zorretan nagoela nerekin. Bai, ez naiz gogoratzen. Nik bidali nitian fraileak iregana. Ta? Lana eman zidan behorrek auzia erabakitzen. Lana eta dirua. Komisioa zordidak. Komisioa, misioa, honekin ere bertsoa egin liteke, ba? Zer? Nola? Ezerrez. Komisioa zordidak, ikirabazi duanaren hainbesteko bat. Mika, zapelaitza, putrea edo belea, baina kukua ez. Baina zer ari ieiz gizona? Nere kontuak egiten epaile jauna. Egin kontua lasai, Fernando. Kontuak egitea, zorraren erdia pagatzea da, esaten zitean gure zaharrek. Bai, Bai, hala du gainera. Kontuak egitea zorraren erdia pagatzea duk. Nik pagatzeko asmoa dupa, zenbada kontua? Nire komisioa, 2 erreal. 2 erreal? Zer? Garestiru itzen altzaik? Ez, ongi da. Orain badakit zenbaten nire kontua, eta pozik nago. Ezin dut menderatu, ni baino indartsuago da. Medicatis vos avere animos pudicos, si habeatis oculos impudicos. Y a impudicus oculus, animi impudici est nuncius.
Eklesiastes? San Agustin. Oso tentazio handia da. Haragia flakoa da. Beti menderatzen hau, Fernandori bizkorra data. Baina, adarra jotzen espadiot, naiz lasai gelditzen. Hara nor datorren. Arraioa, oraintxe hartu behar ditu ordainak. Egunon, gazteak. Aizu, Fernando, gu fraileak gara. Gazteak ordea? Aizu, Fernando, hemendik ikusten aldituzu marinarrin gora doazen inurriaiek. Ez? Begiratzen ez baduzu, ez dituzu ikusiko marinarrin gora doazen inurriak. Nik ez. Urrundako marinarri nik hango inurriak ikusteko. Nik ikusten ditut, ba? Nik ez ditut hango inurriak ikusten, baina ongi entzuten dut. Zuek ez alduzu entzuten? Zer, kukua? Batzuk trostan doaz, ez duzu entzuten? Trostan? Potxokak? Ez gazteok ez, inurriak. Inurriak? Txinaurriak? Txingurriak? Hoi etxek, Nik ez duten zuten. Nik ere ez dut entzuten? han goian ikusten dituzun inurrien pausotza ez duzu entzuten gazte? Ez. Ez, ba orduan zuk biztan sobran duzuna daukanik sobran belarrian. Harri, astoa, harri. Iluntzeko ote gaitezken atarian, harri. Ezer irabazten ez duguta mintzatu harren ergel horri. Egunon, hartze jauna. Baita, baita. Egunon jainkoa digula. Baita, baita. Zenbat horz ditu ardiak? 8. Eskerrik asko hartze jauna. Aio, hartze jauna. Ikusiko duzu, ni joko diot oraingoan adarra Fernandori. Hago hortan. Praile batzuek uste dute munduko pizkorrenak direla. Beti arrazo izan behar dute. Eta besteak baino handiago direla uste izaten dute. Pentsa, fraileak arrautza parea eskatzen badu inon hiru arrautza atera behar zaizkio platerean. Ez da oso naturala arrautza parea hiru izatea. Ez da frailea izan da ere. Jainkoak egunon dizula, Fernando. Baita zuri ere, gazte. Barkatu, Fernando, baina gu frailea gaituzu. Gaztea gordea, Ez pentsa, ari gara ikasten gu ere. poste naiz. Oraintxe ikasi dugu zenbat horz dituen ardiak. Abai, Bai, orain badakigu zenbat horz dituen ardiak. Zenbat horz ditu ba, gazte? 8. Goi aldean ala behe aldean. Egunon, Petra. Nagusia etxean alda. Etzekiat, balitekek. Berarekin hitz egin beharra zeukanat. Balitekek, etzekiat. Tira, Petra, oa eta saio nagusiari berarekin daukadan zor zahar bat kitatzera natorrela. Postukabek. Ez teina duzte, Zer dugu, Fernando? Neskameak aipatu zidak. kontuak egitera nator. Kontuak, Bai, zenbat zor diodan jakin nahi nuke. esanian ba, Fernando. 2 erreal. Ongi dago jakitea. Zer usteuen? Orain gehiago zela esango niala? Ni oso zehatzan hau kontuak egiten. Persona honratuan hau ni. Bai, oso zehatza. Ala nauketa. Ezin zehatzagoa. Lehen esan bezala, ire zorra 2 errealekoa duk. Ez, Bai, ez, bai, ez, zenbatekoa da bai ire zorra? utxa, Nola? ezerrez. Baina Nik berorri ez diot ezer zor. nire komisioa zordidak. Ez, epaile jauna, ez. Nik ez diot ezer zor. Zorura kitatu dudalako. Kitatu duala. Noiz? Orain bertzan. Orain bertan. Ez altzidan bedorrek ezan kontuak egitea zorran erdia pagatzea zela? Bai, baina Bainak baratzan.
Lehengo hartan pagatu nion erdia, eta orain kontuak berriz egin ditugunez, horra kontuaren beste erdia pagatua. Aizak, baina, zer uste dukik? Fraileak ta epaileak, egalgabeko beleak, basterri zorratzaileak, beraiek nahiko dirua eta goseak berriz pobreak, beti arrazoi gordeak, gureak baino hobeak, horra jaun hoien legeak.